afaltzea juntzeate, mano, eta afarila aurrea junala ingurukoak gero eta harrituago daude zuen maite minkeinuekin. Esaten dute, maitasunak txoratu egiten gaitula, baina noaino. Noaino. 3, 2, 1. Ainere aitzol maitea, aitzol lastana, hortzadar bat iristen da, zugandik nigana, Ai hitzetik hortzerako, beinat mitikoa. Enekin zinan igorren erromantikoa. La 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 la. Zure pantalla ertzetik ona naiz erori, pozik enduko nizuke pegatina hori. Beti zure buruari deitzen zabiltz txala, esaidazu beste nonbait zezena zerala, la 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 la. Zezenarekin badezu, mila enbarazu, guazen komunera eta probatu nazazu, la. Sarri egirena izan zen, afer modukoa, hau bai dala egitazko, buruz burukoa, la la la. Aitor sarri egiez baina, zuzaitut kutxuna, gaur utzi dazu izaten, zure txapelduna. Metro erdi zenuela, lehenengo bertxotik, zutaz maite mindu nintzen eskolartekotik. Ta gero zenbat parranda Euskal Herrietan, ilargia ikusten dut zure begietan. Zure hanka luzeak ta begien brilloak, gauero lokartzen hauni zure flekilloak, la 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 la. Nere flekilloa fama hartu azari da, gaur zerbaitegatik dago gorantza begira. Bueno, bagatoz, Alaia eta Oskar, zuk Oskar, Diogenesen sindromea daukazu. Alegia, ezin diozu utzi etxean trasteak filatzeari. Ezertarako balio ez duten gauzak, zaborrez betetako poltsak,
kalean topatutakoak. Zure sindromerek ez dizu usten ezer botatzen, eta etxea leporaino daukazu. Trastez beteta logelak, pasilua, eta gainontzeko guztia. Eta gaur tindon, atea jo dute eta alaia agertu da. Zero zaborreko kanpainatik dator, birziklatzeko laupoterekin. Oskar zuk sindromea daukazu eta alaia dator laupoterekin zero zaborretik. Az dadila! Etxean hain gustora hemen nengoenez, etxean hain gustora hemen neongoenez, berziklatzera datoz, orain diotenez, nengonez, orain diotenez, ta orain esango dut kauen diogenez. Zaborra biltzen zara antza denez maixu, zaborra biltzen zara antza denez maixu, usain honekin nola bizi zera aizu, aioiei bizi zera aizu, Diogenes ere mozgeratuko zaizu. Diogenesek badu horren beste ospe, Diogenesek badu horren beste ospe, izateari gustoz utziko nioke, ai ospe utziko nioke, bakarrik aldakartzu ona laupote. Laupotekin badaukanik nahikoa ospe, laupotekin badaukanik nahikoa ospe, naizta errauskailua ez den nahiko zorte, aioiei ez den nahiko zorte, zure etxeari zu emango nioke. Erraustegian alde zaude ordun horra, erraustegian alde zaude ordun horra. Nik aitzakiren bat dut orain derrigorra, zu horra orain derrigorra, zikin xamarra naiz ni baina oso jatorra. Jatortasun horretan jarri dut arreta, jatortasun horretan jarri dut arreta, etxean nola duzun zaborrez beteta, aioiei zaborrez beteta, pertsona ote zara edota mofeta. Hau botatzeko negon orain artenagi, hau botatzeko negon orain artenagi, baina ikusia dut etorkizun argi, ni nagi ikusi dut garbi, gaurtik aurrera izango naiz ni oso garbi. Berziklatzeko naizta ez duzun kemena, berziklatzeko naizta ez duzun kemena, barruan sortu zaizu alako problema, aioiei nik daukat problema, etxe honetan zara zabor handiena. Egun handia bai, ze bilok elkarrekin ezkonduko zate. Eta ezkontza ekitaldi bete-betian zaudete. Beiratu zenbat, inbitatu, gonbidatu, elkartu dian zuen ezkontzan testigu izateko. Ta guantxe entzun dezue. Ezkondu aurretik zerbait esateko baldin badukazue, uain hitzein edo isildu betiko. Bilok batea eta aldi berian jaso ezue eskua. Bai. 3,
2, 1. Barka apaiza problema handia da nik detena, gizon hau ez da atzo gauean nik ezagutu nuena. Hori esan didazu gaiz, da gertatu zen dira maiz, zure laguna espaldima naiz, bakarrikan biziko naiz. Atzo gauez ze dotore, horrela balego hobe, atzo gauean izan beharrean gaur ikusten dut nik doble. Erantzun onak galako, da nik ez diot lagako, bizarrik ere ez du moztutzen alpergalantalako. Zozoak belearen naia, hartua diot usaia, atzo gaueko alkandora du, ez da hain mutil galaia. Honako mutil igarrik, ezin da utzi alperrik, baina nik asko zeren nahiago dut bizizatea bakarrik. Naiz atzo gauez atsegin, ezkontza helduta utxegin, seguru nago asko zobe bat, egongo da Jainku mendin. Hemen badago kultura, maite lehenago ohitura, handa erana egin zazute, bikote honen kontura. Hori ezin dut ukatu, beraz egin daigun tratu, ezkon gaitezen parranda egin, ta bihar dibortziatu. Bueno, amets, urtezar gaua da, baina urte aldaketak, urte mudantzak zure sorterritik urrun harrapatu zaitu. Zure herrian, Senegalen ospatu beharrian, hemen zaude, eta kalian diskoak saltzen jardun ondoren, bertako familia batek gonbidatu zaitu afaritara, eta ederki asko afaltzen izaten langostinoak, eta patea, eta fritoak, eta bakiztuen legatza saltxan, eta zeizaten dan. Eta leporaino beteta zauden hortan, haren ondatorren amona arkumearekin. Eta horixe?
Senegalen harrapatu beharrean urtezar gaueko afariak hemen harrapatu zaitu. Bertako famili batean leporaino zaude eta hor dator Ramona azpila bandejarekin leporaino beteta arkume erreberria atera duelako labetik. 3-2, denbora! Ez da edukazio ona, ez ezko batek diona, baina goraino bete naiz eta ezin dut gehiago amona, ezin dut gehiago amona. Maiko gizona usu, ez dutukaten nik aizu, horren mutiko handia izan da, errez bukatuko duzu, errez bukatuko duzu. Jaio nintzen Dakarren, ta zuek estimatu arren, ez dakizute abundantziak ze miseria dakarren, ze miseria dakarren. Miserian bizi nintzela, badakitongi ergela, bihar bukatzeko taper batean sartuko dizut bestela, sartuko dizut bestela. Taper batean gordeta, ein dezala aruntz buelta, han arkume hotza eta lehorra ere estimatzen dute eta, estimatzen dute eta. Arkume hotz edo bero, nerea goxoa da gero. Euskal Herrian xurrak garela, ez duzu esango gehiago, ez duzu esango gehiago. Ez da badut aski gusto, ze euskaldun ze arrasto, biak batera esan nahi dizkizut, ezetz da eskerrik asko, ezetz da eskerrik asko. Mutila zait abiatu, lasaitu ez da bukatu, afalondoko pastiz goxo bat, lehen baitizut prestatu, lehen baitizut prestatu. Zu, Oiana, azken aldian bakar xamarrik zabiltzala eta urkiolara juntzea. Eta harrilaren jiran zabiltzala, han ikusi ezu gisa berian dabilela izar. Buelta bat, eta beste buelta bat.
Ta beste buelta bat. Ta beste buelta bat. 3, 2, 1. Hirugarrenez ona banatorrela, baina esan beharko dizut horrela, niretzat esperantza berdea dela. Hementze agertu da, Anboto dama, eta bertan bera utzi dut nire plana, lar arriskutsua da zure oiana. Ta orain zuren hitzak entzun ondoren, esan beharrean oian honetan hemen, lekua badudala galdu zaitezen. Ni koldartu egin naiz, ausartu keba, azelako pastela galtza artera, eta oraindik ez du piztiatera. Piztia izan alnaiz ta piztitzarra, egingo dizut horro ta deiadarra, ta izan nahi alduzu nire izarra. Izarrez beteta naiz egon hotela, ligatzeko taberna hobea dela, San Antonio nik nahi dut San Miguela. San Miguelan artean zenbat burruka, eta egin beharko dugu zurruta, iez duguna maitzen mareatuta.